Kaixo, ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan, orduak adierazteko zenbait esapide ikasiko ditugu. Ordu zehatza dela adierazteko, ordua errepikatu egiten dugu. Zer ordu da? Zazpi-zazpiak dira. Minuturen bat pasa dela adierazteko, jota edo pasatxo erabiliko dugu. Zer ordu da? Zazpiak jota edo zazpiak pasatxo esanez. Ordua izateko, gutxi falta dela adierazteko, jotzeko erabiliko dugu. Zer ordu da? Zazpiak jotzeko daude. Eta gutxi gora berako ordua adierazteko, inguru hitza erabiliko dugu. Zer ordu da? Zazpiak inguru dira. Goazen praktikatzera. Zer ordu da galdetzen badizute, nola esania laurak direla? Hori da, laurak jotzeko daude. Erlojurik ez daukazu, baina badakizu gutxi gora bera seiak direla. Nola esango duzu? Primeran, seiak inguru dira. Oso puntuala ez den norbaitekin geratzen ari zara. Ta hiruretan eta ez beranduago heltzea eskatu nahi diozu. Nola esan? Bai, hiruretan heldu mesedez. 12 eta 2 minutu direla esan behar baduzu, nola esango duzu? Ba, 12ak jota edo 12ak pasatxo. Eta orain zer ordu da? Bukatzeko ordua da. Hurrengora arte.